Arratsaldeon. Gaur azaroko udalbatza egingo dugu eta gaurkoan 14 puntu edukiko ditugu. Normalian letu itxitu da, ni joaletzea bestela hortxe jongo zako 5 minutu aurrian dakauzanok, bakigu zintzu dian. Eta batzarrakin hasi aurretikan, komentaixo txiki bat, gaur emakumeenganako indarkeriaren aurkako eguna danez eta 7etan dituta dagoenez, konzentrazioa gero eten bat ingo dugu, jetxiko ea bera atxikitzeko eta gero itzuliko ea eta jarrituko dugu udal batzekin. Ondo iruditzen bazatzua, bai? Horren hasiko ea eta lehenengo eta bintakau aurreko udal batzaren noiko osoko bilkuraren akta. Zehose dakau, komentatzeko, Jose Angel, Inigo eta beste anok, noski. Jarraixan, udaleko erabakitako udaketaren berri ematakuan, ikusiko ditugu alkate bazpenak eman diazenak urrian, 259 garrenetik hasi eta 264 garrena bitxarte. Zozei, zalantzaik eo... Bai, nigo... Alkate zian, baina bai. Bueno, alkate gain ditu. Pasa eta irigintzako eta pasatzen gara baitxare urrian emandakoak, 250-tikan, 262 bitxartekuak. Hor, Zose? Bai, esan nio. Eskolatxokoak, birgaitzeko mikrofonoak. Bai, eskolatxoko birgaitzeko lizentzia hori, ze esparru kubritzen dugu? Ze egon geha debatitzen horri buruz, eta irigintzan debatitxu egin dugu, eta pezkate... Ondo. Astelenian eukiko irigintza, eta antxe igual eskatuko jote Mariai azalpenak eramateko, beak emango digun duen da. Bale, primera. 250 garrena, ez da inigo? Lehenengua. Erki. Eta ongizateko bazpenak ere izan dira urriaren batetik 31 bitxartekuak, eta, bueno, hor ditu eman diazenak. Garraio dekretu gelditzen dara serian. Ongizateko, ez da bintzen zauze garraio dekretua? Garraio? Ez da tekarri... Ez, naztatu nintzen. Hori da. Horixe. Bai, hau izangoa, menpekotasun garraiorako diru laguntza ematen dana... Kuriosidade bakarrik. Bai, haura, publikatza bisaltzeko haren onarpena. Erki. Bueno, zengo, jetxingo ea, lehenengotik. Hemen txe, etengo deu da gehitzuliko ea. Oantxarti, etxetikan...
Katalunian herrixan egindako eraso matxista gogor salatzeko. Gaurkoan, azaruak 25, nazioarteko indarkeria matxistan aurkako eguna deu, eta hemen bezalaxe, Euskal Herriko 11 plazetan kaliak hartuko ditugu indarkeria anizkoitzik gabeko bizitza azkien alde. Eraso matxistak ez dira anekdotiko eta izolatuak. Egunero pairatzen ditugun erasuen dira. Jakin badakigu zuzeneko indarkeria matxistaik bortitzena, bortxaketa, eraiketa, diala. Baina hori sostengatzen deusestatu biharbian eskutu hauako egiturazko indarkerixak doz. Gutxiespena, mespretxua, kontrola, humore matxista. Alferrikakoak dira beraz, erasotzaileak gaixotzat identifikatzen dituzten errelato sentsazionalistak. Testuinguru patriarkala aintzat hartzen ez dutenak. Gure gorputzetan bizi den indarkeriaren egiturazko izaera ukatzen dutenak. Indarkeria matxista barne hartzen duen dimentsio ezberdinetako krisiaren aurrean gaude. Kapitalismoa, kolonialismoa eta patriarkatua harremanetan daude eta elkar elikatzen dira. Jendarde desorekatua, injustua eta askotariko indarkeriak zeharkatua da guria. Obediente eta isilduak nahi gaituzte, baina itotzen gaituen sistemarekin hausteko beharra oiukatuko dugu. Bakartuak nahi gaituzte, baina elkar zaintzen eta zaretzen jarraituko dugu. Autodefentsa feministaren aurreko autuan posizionatzen jarraituko dugu. Minduta, nazkatuta eta amorruak ematen digun indarrarekin aiaudea azaroak 25. Aurten ofizialki 5 emakume erail dituzte Euskal Herrixan. Eta etxietako zein kalietako violentzia izugarrizkoa izan da azken urtean ere. Ehunka eta ehunka dira LGTBI+ kolektiboaren kontrako eraso, gorroto, diskurtso eta sexu orientazioagatik zein genero identitateagatik ematen dira bazterkeria. Noiz arte, jendarte eredu jasangaitza da emakume eta genero disidenteontzat. Politika feministak, prebentzioan sakontzeko baliabide pedagogikoak eta jendarte osoaren ardura hartzea behar dugu. Euskal Herriko eragile sozial, politiko eta instituzional bakoitzak hildo horretan lan egitea exigitzen dugu. Indarkeria matxistari gabe bizitzea gure eskubidea baita. Erakunde konprometituak behar ditugu eta ez morez mozorraturiko adierazpen instituzional elkarretaratze eta argazkiak. Ez dugu benetako neurri eraginkorrik eta aurrekonturik gabeko berdintasun politika hutsarik onartuko. Ez da zerbitzu publikoaren prekarizaziorik ere. Promesa faltsuetaz naskatuta gaude. Gaurkoak, indarkeria matxistarik gabeko bizitzak orain diogu, eta autodefentsa feminista antolatu baten aldeko aldarria hartzen dugu gure bizitzak defendatzeko. Ikasi ditugun arauak zalantzan jartzeko, indarkeria zein errealitate ezberdinei modu individualean eta kolektiboan aurre egiteko. Kaleak hartu eta espazioen jabe egingo gara berriro. Nazkatuta gaude, beldurra izatea. Gu boteretze kolektiboaren aldeko autua egiten dugu. Erasoen aurrean elkartasun eta autodefentsa feminista. Gora borroka feminista! Gora autodefentsa feminista!
Bueno, etena inondoren itzulia eta jarritxungo deu. Arinan, erabakixen da kudaketaren berri ematen arinan, urrengo puntua dakau, berankortasun txostenan berri ematia, 2021 ekitaldiko 3. hiruhilebetekoa dagokiona. Eta hemen bi kontu aipatzeko 812 ordainketa indiala, epealdi hontan, guztira 1.067.000 euroko kopuruan, guztiak indiala 30, legiak ezartzen dugu 30 egunen barruan, eta baitxarea gola ipagarri, 3 faktura daudela erregistruan sarrera eukizeuenetikan legezko epia gainditzuta 30 egunetik gora. 3 ere biderauta daude eta ia kendu ingo ditugu, beraz urrengoen jaztia gertuko, baina 3 hilabeteko hontan biztatzen dira. Beste gabe, berri eman da, gertzen ga guztiok, eta jarraitzeko udal jardueran inguruan, azkenengo indoan aipamene eta hasi nahiko neuke baitxare atalau gogoratuz, aurten bigarren aldiz mutrikuar zaharrena zendu zitzakula, Itzi Arandonegi sustaeta, pasan hastian izan zen, eta pasan hastian azte honetan? Azte honetan, hori da. Azte lehenian enterreu zen, ez da. Eta, bueno, gaur egun bene hola zabal bastida dakaula mutrikuar zaharrena. Lehenu ere, ingendu nahi pamena Maria Luisa hiltzanian, da guain Itziar hildanian ere, nahi noan nahi pamenain. Hori izan da, sartuko pixkate azkenengo hilabetietan eskuartean erabili ditugun gaixetan, nik bi aipamen eta gero hitzaman goizuet, aipamenak dira, batetik, astelenetikan debako zubixan berrikuntza lanen baitxan, ja, oinezkuentzako pasaria moztu egin dela, eta 3 hilabetetan moztutan goala, da, hasi da baten bintzat, komunikazio hori, Urazamendi auzua eta mutrikun artian oizku izangoa, betikua, baina debakin dakaen lotura hori, zubixak ematen zuan lotura hori eten da dagoenez, hasi da baten bintzat, garraio publikoarekin kubritxukoa eta auzotarrekin eta harremanetan ongea, eskatuz ukileik ezen biharrak eta arazuak eta komunikatzeko, eta urakin harreman baten gabiz, da unian biharren araberako erabakisak hartzen jungo da, baina hasiera baten bintzat, garraio publiko izango da komunikabide naturala, ez da. Hori esan da baitxare, nahi de komentatu, udalbatza osatzen dugun 3 alderrixon artian, azkenengo udalbatzen komentatu genduen moduan, aurrekontu lanketan hasi gela, eta helburua dakaula abenduko udalbatza ekartzeko 2022ko aurrekontu proposamena. Hortan ari galantzen, 2 batzarren ditugu, beste 2 ere baditugu aurretik, eta lanketa horretan diardugula. Garba, zuri... Bai, arratzalde ondanok. Nik ere 2 puntu. Lehenengua ota edo aparkalekuen inguruan, udia eta gero galdete gisa zabaldu gendun, eta 352 lagunek hartu deu parte. Hauetatik 171 mutrikun bizidianak, edo eta bigarren etxe bizitza mutrikun dakenak. 252 lagun inguru. Eta 100 lagun kanpuan bizidianak. Datu asko bildu dira, eta hurrengo aztietan kaleratzen saiatuko gea datu estadistiko guztiak. Variante pila bat ikusi nahi ditugu, auzoka aztertu, adineka aztertu eta bar, eta radiografia zehaz bat izateko. Oinarri oso ona da, aldaketak lantzeko urrengo udari begira. Eta iradokizunak ere jaso dira eta kontutan hartuko dira,
idea on batzuk jaso dira da. Eta bigarren puntuan, auzoz-auzoko bilerak, urtero moduan auzoz-auzoko bilerak engo ditugu, aurre ikusten dugu abenduko lehenengo 15 aldixan izango dela, Xabiel Kulturretxean izango dira iaz moduan, eta iaz online bakarrik egin bagendun ere, aurten online eta presentzialki ere izango dira. Buzoia jarriko ditugu, zuen galderak, dudak, ekarpenak jasotzeko, eta zuzenian ere aukeria ongo da edozein galdera luzatzeko. Bueno, garapenetikan bi aipamen, azkenian, diala, lehenko da ben formakuntza bat eman da herriko merkatariei, beraien sare sozialak eta interneko presentzia hobetzeko, gaur egun modan dauan aukera hori. Eta bigarrena, bono kanpaina bukatuta, abenduan hasiko gara urtero bezala neguko kanpainaken. Kirolei lotuta, ikastolako patioaren obrak, aterpearen obrak martxan zeitzeue, planifikeuta zauan feitxakin, orduan noan dabiltzena da teiatua tapatzen, eta behin teiatua tapatuta, hasiko horia, lurra ipintzen. Eta, aste honetan bukatu dena da, Arrauntaldeko lokalaren obrak, juntzan urtean udaletxiak Arrauntaldeko lokala bere ganatu zoan, erosi zoan, orduan ikusitza ze arazo zauan, gero eta, ze gauza ondoan ez, berta, gero eta jende geixo dola arraurian, bihar zana da espazioa onditzia. Orduan endana da, Arrauntaldeko lokalian, enda entreplanta bat, horrek aukerak emateu, aktibidade geixo egoteko bertan, eta bertako espazio hobetzeko, orduan obrak ja bukatu dira aste honetan. Bai, eta bestaletikan komentatzeko Foru Aldundiarekin harremanetan gabiltzela, aprobetxatuaz Antzomendi eta Jurritako rotonda inguruan obratan dabiltzela kuneta konpondu eta asfaltua konpontzeko harremanetan gabiltz, lehen ere ibili ginen, aurreko fasien ibili zenean asfaltatzen ibili ginen, doangoan ere jarri gara harremanetan eskatzeko amengo lehendakari Agirre ambulatoxoko aldapai tratamendu berezire matematia, tratamendu berezire matemateko asmua dakae, justu astontan ere kamioi bat astelenean euri pixkatintzoan, frenatu zoan, eta gero ezinen ibilizan, ezin gorak ibilizan, orduan eskatu iso, berre egin dezakeen esfuerzo bat Foru Aldundiak hemen dabilenez, aldapiai zozetxeko, eta, komentu hori, posible izango omen da. Esiko dugu, lortzen dugu. Erki, horien berri eman da, 3. puntua pasatzen bagea dakau erreziboen SSTA. Urteroko kontu bat izaten dau, eta aurtengoan 2017an ordaindu etzian eta 2017tikan kobratu ezinik gatu dian errezibuak baliogabetu egin behar diala esategu arauak eta horretxio ekartzen dira budal batzaunta. Aurtengoan kopurua dihua 26.856 eurota eta 117 ordainagiri izan dira ordaindu gabe gelditzu diazenak. Hontan beti esaten duguna, arrazoi asko egoten dira tartian, batzuk izaten dira, despistetzat hartu lehikesenak, eta beste batzuk, modus operandi hartu lehikesenak, ez da, espagatziana. Danetatik hando, aurten, bihar bada eragina matematikoki ez dugu kalkulau, baina bai ikusten dela beste urtetan baino kopuru txikixaua dela, ez modu nabarmen baten, baina bai kopuru txikixo, eta besteak beste, arrazoiak
geixo ere egon lehik ez, baina bat identifikatu den izan da, 17 igual ez da horren beste igarriko, baina mendik aurrerako urtietan ikuste eukiko dola eragina, eta da kotxien zergan, bakizue ota eta on gora bera honekin aurten eukideu mugimendu hundisa udaletxian eta jendibilida erregularizatzen. Oroar, kotxien impostua eta zerga guztiak, azken baten pegatinia lortzeko udalakin egon behar dalako egunian, ez da? Ordainketak. Eta orduan horrek bai ekarrirola mugimendu bat jendia egunian ipintzeko ordainketetan. Askotan izatea dalako, despiste baten ondorioz jakinez ordaindu gabe gehatu zakuela, eta hor gehatuko litzatekena lau urtetan bueltaka, bai jendia ordaintzea ekarri dugu, ez? Ez da izan hori helburua, zeharkako emaitza bat izan da hori, baina bere eraginare eukiko doana kopuru orokorretan. Beraz, kartzen dana, proposamena da, jaso dezuen zerrenda luze hortan, esan deten bezala 117 errezibo deusestia, 26.826 euroko kopuru guztirako kopuru baten. Betikoa nahi badezu ezan, Jose Angel de Iñigo. Betiko hitzak izango zian, eta uste mezi errepikatzea ondu izan dizuna zeu, bakarrik horixe, pixkate konturatzen gana danok dela, udako ota hori sakratu bihurtu dela, eta ota horrek, azketan, batzuntzatu uste badeu, zailtasuna oso zebalin bada, beste askontzat, hori lortu naixak, erain diona da, astuta sakasenak, eo bentsate, pendite sakasen zorrak ordaintzea. Alde horretatik mesedeak izan da, udalarentzako, eta azkenean ikusten danon solidaridadeako. Azkenean, hemen danok ordaindu behar ditugu zergak, eta geixenak ordaintzen dugu, eta ordaintzen dugu, saiatzen geben ordaintzen finean, eta beste batzuk ez horren beste. Orduan, bide bat balin bada laguntzeko, zeba askotan, ondo esan dezu bezala, askotan despistiak ere bai, eosak gauzagatikan, astu intzazulako, pasau intzazulako, baina badia, beti oten dia urtez urte zerrendan agertzenean izen beretsuak, eta horrek bai nik uste, horrek bai jartzakoela, ez dakit zer, baina zer baten beharko litzakela. Hori insolidadea ondixar. Bai, zuek esan dakoa gari, bizkate, beste gehigarri bat ipinez, arrazoiak alkateak aipatu ditu, despistea, izan ala kirolutza, eta gehitxua genezake ezintasuna kasu batzutan. Eta ezintasunaren kasuan, aipatu izan dago, zoko bilkuretan nolan, posible dela, udaletxiekin harremanetan ipintzia, eta nola baite kudeatzia gai horrek, hori gehigarri bezala. Beraz, 2017an ordaindu gabe gatu zian erreziboak zestatzearen aldeko bozkak. Hau batez onartzen da beraz. Laugarren puntua pasauta, dakau 7.5 finkaren udalaren aldeko doantza. Hau batzorrian komentatu gendu moduan, ogasun batzorrian, okerrazpenabil. Hau da, Nautilusen lokala, aspaldiko kontua dau, eta, aiatu zako momentua hori papelak eta bere moduan ipintzeko, transmisio hori etxeko, geuri zeinean ipintzeko, eta beste gabe udaletxetikan, udal batzatikan pasatu beharreko kontua danez, azken baten ondasun bat jasotzea guazelako, hori ontzat hartu beharko genduke eta hori ekartzen da boskatzea. Beraz, takizo ze esateko, baina, bestela, 7.5 zenbakiko finkaren udalaren aldeko doantzaren aldeko boskak. Beraz, hau batez onartuta gehatzen da. Eta boskarren puntura pasauta ondasun itzulketa
baten berri, hau ere, Galdonamendiko ur depositoaren itzulketa. Hau, harremanetan jartzen dut, esplikazio batekin bixak zeingo ditugulako, ez da? 5. da 6. puntuentzako azalpen komuna da. Galdonamendi eta bestia da Kostola. Eta bixetan ere, kasu bi hauetan, bere garaixa da, baten kasuan 1972 eta bigarrenean 81. Hor, udalak eukizitxun bihar batzuk ure eramateko Galdonamendi aldea eta Olatzaldea, eta momentu hartan udalak hartu zitxun bertako terreno jabiakin, bi baserri hoien jabiakin adostasun batengo zeuen, eta depositxu ipini zeuen, esan dute moduan, ur zerbitzua eman alizateko, ez da? Eta aleintzan, eta Galdonamendi auzuak eta Olatze auzuak, bi depositxo hoiei esker hartu dugu ura urte hauetan guztietan. Gaur eguna, ur kontsortzioak udalak jakina uran kudeaketa ur kontsortzioai eman zionian, Gipuzkoako uraki eman zionian, depositxoak ere bere jabetzako depositxo guztiak bere eskuetan ipini zituen, beak erabiltzeko, eta zerbitzua egoki emateko, eta denboraren poderioz, sistemak eta tubuak eta ibilbideak uran funtzionamendua kudeak eta aldatuzkun da, eta bi depositxo honek gatu dira balio gabe, ez dakar zerbitzuik, eta horren ur kontsortzioak geuri itzuli dizkigu, ez ditxulako bihar zerbitzu emateko. Beraz, gu jasotzen ditugu geukutzi genizkiolako ur kontsortzioai, eta hain guk ditugunean, udalak bi depositxo horiek ur zerbitzua emateko espazan etzakan zerbitzuri guretzat, eta beraz, nolabait atzera buelta bat etxen dugu, eta bere garaixan okupatu genduzen lur haiek, depositxuak engen nitsunak, atzea bueltatzen ditugu bere jabiei. Horren besteik gabe, hori da azalpena. Eta gero, behin hemen erabakisa hartzen deunean, enbiarko deu, dagozkion urratz administratibuak, ondo jasuta gehatzeko, eta etorkizunean ere, udalak euki ditun urte hauetan guztietan ardurak eta zehakentzeko, ez da. Inventaixotik kendu beharko deu. Horre bisak udal inventaixuan inskribatuta dakau zelako, beraz, hori agiribidez jasoko deu, eta bisaretzi agiribidez argi gehatzeko itzulketa hau etxen degula. Bai? Beste gabe, ez dut uste honek esplikazioik, zozen dibezu komentu, depositxun gora beran. Lendikoen jakinen gainean ginean, gero batzuk komentatu zen duen, da jauan jak hausatzea zela. Hoi da. Beraz, 5. puntuan dakau, ondasun itzulketa, Galdonamendiko ur depositoaren itzulketaren aldeko bozkak. Beraz, 5. puntuare hau batez onartuta gehatzen da, eta 6. puntuan ondasun itzulketa baitxare Korostolako ur depositoaren itzulketaren aldeko bozkak. Hau ere, hau batez onartuta. Erki, 7. puntura pasauta, dakau Soraluze, Elgoibar, Mendaro, Eibar, Deba eta Mutrikuko udalen arteko lankidetza hitzarmena, Eibarren bizitegi egoera larrian dauden pertsonentzako neguko dispositiboak kudeatu eta erabiltzeko. Eibarren bizitegi egoera larrian dauden pertsonak, baina eskualde osoan egoera txarrian daudena entzako da, Bai. Horran, azalpenak hainizek eman guztigu. Bai, labur. Hau batzordetik ere pasatu gendun azkenengo, udalbatzan ere pixka eta azaldu noan, gizarte zerbitzuak eskumen batzuk dozala Jaurlaritzan esku, beste batzuk Foru Aldundien esku, eta beste batzuk tokatzezaku udalai. Udal batzutan, ez geha gai, zerbitzu danak eskaintzeko orduan elkartzen geha, eskualdekak. Eta kasu honetan, euki gendun
Eibarko udalak egindako proposamen bat, bai, aterpe gabekuentzat neguko dispositibo bat martxan jartzeko proposamena jaso gendun, eta hori, Debabarreneko udal danen artean kudeatuta eta gastuak danon artean ordainduta. Orduan, Eibarran izango zen, baina, eskualde guztiko aterpe gabekuentzat izango zen. Orduan, udalak eraikin bat prestatu deu, printzipioz 14 plaza egongo dira bertan, da hotz handiko egunetan 20 ere handitsuko da. Hasiera baten azarotikan apirilea jartzeko asmoa zen, baina zeo zehatzeatu da eta abenduan batian jarriko da martxan. Abendutik apirilea egongo da zabalduta, orduan, eta izango da atzaleko iluntzeko 8:00 goizeko 10:00. Eta bertan egongo dira langilea kontratatuko dira, hezitzaile bat, gizarte integrazioko 2 langile eta sukaldari garbitzaile bat. Eta, gastuak tokatzezaku zerri danoi biztanleguaren arabera, eta gure kasuan 9,49 izango zen, da gitxio gora bera kalkulatu dugu 20.000 euro izango diala. Baina, ikusten dugu derrigorrezkoa dela eta zehose behar deula. Horixe. Ondo, hain dizen? Jose Angel Inigo... Gauza berriz izateko. Eskualde antolatutako piso desberdinak, Elgoibarren batzuk, oan Eibarren ere bai, negutegiko kalian, etxegabe bizidenentzako. Egizateko, egizan behar da gai bat hori lehen ere nahiko delikaua dago, inok erantzukizunari hartu nahi, ze, klaro, kalian etxegabe bizidenak eta inok ez da ondo ikusitza, baina inok ez da hartu nahi bere herrixan, beti jendeak eixo etorriko dalakoan, o ez dakiz egiteango dalakoan, danok ikusten genduna zen, alde bat, ikuspegi batetik antzan, Eibar zara leku naturalena batetik herria ondixo zalako, baliabide geixo zakazelako, eta jende geixo ere, transedunte olako, geixo ere ibiltzen dialako ere bai. Baina hor zauan beti, eta nik uste gero, udaleko, Eibarko udaleko, ez dakite, lehen bentsat udaleko taldien desberdinen artien hori bilizien eztabaidak izan zian, da azkenean biztet udala proposamen bat aurkeztu zuela, ez dakit konkretuan zein dan, zehose bilizian esaten, baina, eta ona da, ze azkenean ikuste eskualde mailan eskaini beharrian zerbitzu desberdinen artean ikuste delikauena, zesango izuet, delikauena izan, baina bai, kalian bizidan jende hori jasotziak eta sartu irtenak eta beti izaten da, komila artean, nik bala pentsatelako, baina jende askontzako problematiko izaten da, gure etxean ez dituk nahi, gure etxetik bizkata parte onda izala, eta holako gauzak izaten dira. Orduan, udalak bentsat topatu balin behu, eraikin egoki bat, zerbitzu hori eskaintzeko nik uste ondo dagoela. Eta danok, gainean nik uste, danor erantzukizuna dela, ez bakarriken Eibarrena. Danor erantzukizuna dela, eta mutzuk bere behi dago izan hori izan, bere antzun behar diola, entzudek ez du. Jose Angelek azaldu duen bezala, danor erantzukizuna da, oso ondo ikusten dugu, gauz hori konpartitzia eskualdeka, azkenean almenak pizkat hobetu egiten dira, eta gure ikusmutotik dira oso ondo inbertitxutako dirua. Azkenean, igual pizkat urruti gertatu altzaigu, baina guri pasabaltzako, eta gure inguruko norbaiti pasabaltzako, eta nahiko estigma da dakaten norbera dakaneago bera, bintzat laguntasun hori eskintzeko gai obegagaia nola bai bintzat, gure almenen arabera gauza oso baikor. Erki. Beraz, lankidetza hitzarmenaren aldeko bozkak? Hau bat ez onartuta, puntu hau ere. Zortzigarren puntura, pasauko gara eta jaso nahiko genukena eskaintzea migraziorako euskal itun sozialari atxikimendua.
hau izan da migraziorako Euskal Itun Sozialak bisaldu digun dokumentua, eta, zeinek, hainizeko jonek, hainizek, lehen ibilizatelako, Jose Angelek ere zarrera eman ziolako duzte zolako guk aurkeztu gendula, baina itxura zuk ere aurkeztu dezu, orduan, hortik anzatorren gaizku lertua, zimaz, igual nire dezu labur-laburren godet, ez testu guzti irakurreko soluzio dalako, baina, 2019ko azaroan, Ogotamarrian, Gasteizen, lehendakaritzako egoitzan, aurkeztu zen, itun sozial hau, nirean izan nintzen, eta alderdi guztietako ordezkariakotiaz gain, erakunde ezberdintako ordezkariak, eta gizarte zibileko ordezkaritza zabal bat izan zen bertan, testu honi babesa ematen. Orduan, asmoa zen gero, sozializazio prozesu bat, eta atxikimenduak edo jasotzia, baina justo izan zen pandemia etorri zana, orduan 2 urtean egon da, aurka joian gordeta izango dugu nolabait, eta berriz ere, eta jarraitzu nahi dugu hori sozializatzen, eta udaletxe guztietara bisaldu da honi atxikimendu bat erakusteko. Eta, nik uste helburu nagusia dela, Euskadin minimo batzuk edo diskurso konpartitzu minimo bat edo osatzia, migrazioaren kontrako mezuak eta mezu xenofoben aurrian edo, pixkat adostasun minimo bat euki eta eztabaida politikotik edo hori ateratzeko konpromiso bat, ezta? Eta, esan deten bezala, testua oso luzia da, baina, azkeneko puntuak bada ere, 10 puntu dira, 10 konpromiso zehatz, eta borrak irakurko ditut bakarrik. Eta lehengoa da, erantzunkidetasuna, beste eragileki batzuekin lankidetzan aritzea, Europar Batasunean osoan erantzukidetasunaren printzipioa sustatzeko, horretarako lankidetza leialean aritu behar da, estatuko eta Europako erakundeekin, eta eskatzen eta eskaintzen den konpromisoa islatzen duten proposamena garatu behar dira. Bigarrena da irmotasuna, batasun sozial eta politikoari eustea, modu horretan mezu xenofoboak erabiliz, abantaila politiko edo elektorala lortu nahi den guztietan gehiengo demokratikoaren pisua nabarmenduko da. Hirugarren konpromisoa da immigrazio erregularizatua. Immigrazio erregularizatuaren aukerak areagotuko dituzten ildoak sustatzea, kontutan hartuta jatorrizko herrialdietako errealitateak, migratzaile migrazio proiektuak eta erronka demografikoak Europan planteatzen dituen beharrizanak. Laugarrena da asilo eskatzaileak eta errefuxiatuak. Nazioarteko babes eskatzaileen eta errefuxiatuen harrera eta integrazio modu kuantitatiboan zein kualitatiboan hobetzeko ekintzak garatzea, Europan, Estatuan eta Euskadin. Bosgarrena da zaurgarritasun egoeran daude migratzaileak. Behar diren baliabideak eskaintzea zaurgarritasun egoeran daude migratzailei erantzun humanitario egokia emateko. Arreta berezia jarriz emakumeengan, adingabengan eta giza eskubideen urraketen biktimengan. Seigarrena, erregularizatu gabeko egoeran dauden migratzaileak. Behar diren baliabideak artikulatzea, iristen diren iragaitzazko migratzaileei edo erregularizatutako dokumentaziorik gabekoi erantzun solidario eta humanitario eskaintzeko, modu horretan autonomia prozesuen alde egiteko. Zazpigarrena, bidaiderik gabeko adingabe atzerritarrak eta bidaiderik gabeko gazte atzerritarrak, mena eta jena bezala ezautzen ditugunak, behar diren baliabideak edukitzea legezko bete beharrei, adingabearen interes gorenaren printzipioaren, batearazpenari eta gazteak gizarteratzeko eta laneratzeko proiektuari erantzun partekatu bidezko eta egokia eskaintzeko. 8. Esku hartze humanitarioa. Gure gaitasun instituzionalaren neurrian, dei humanitarioei erantzutea, bai erakundek egindakoei, bai bertatik bertara Mediterraneo itsasoan, jatorrizko herrialdeetako edo iragaitzan aritzen diren nazioarteko zein tokiko gizarte erakundei egindakoei. 9. Prebentziozko esku hartzea, lankidetza proiektuak babestea edo garatzea, migratzaileen jatorrizko herrialditerako pobreziaren, bidegabekeriaren eta desberdintasunen zergatiak eraldatzeko eta herrialde horietako giza kapitala eta indarguneak sendotzea, eta bukatzeko 10. Bizikidetza kulturala. Bizikidetzaren kultura partekatzea, elkartasunean, erantzukidetasunean eta pluraltasunean, giza eskubideen eta berdintasunaren defentsan oinarrituta eta edozein arrazismo edota bazterketa arbuiatuta. Hau da. Konpromisoak hauek dira, zendoten bezala testua luzeago da, baina, ez dugu
dano dakau eta... Zeko, eta ondoren inigo? Ez, gehixen bat hori, hemen eskatzen dian, ez, 10 konpromiso honetan, oinarrizko gauzak diela, baina kriston lana eskatzen digu, hau onartzen dugu, baina gero benetan lan egin behar dugu. Ze hau bakarrik onartu eta hor gelditzia hitzetan ez da, eta gero lan ederrarak hau dana aurrera eramateko. Eta gero, itxuraz, aurkezpena nahi daen, abenduak 18an, bueno, aurkezpena ez, agerraldi bat, abenduak 18an, dala migratzaileen nazioarteko eguna, eta ekitaldi bat egingo da, eta hor atxikitu dian herri danetako argazkixakin mural bat egingo dugu, eta hori aurkeztuko da. Orduan gero bukaeran gelditzuko gara momentu baten, da argazkixa ateako dugu. Egun esan dezu? Abenduak 18, migratzaileen nazioarteko eguna. Inigo? Bai, nizek azken azaldutako barekin guztiz adoz. Oinarrizko gauza diala eta lan eskatzen dugula, dudai gabe, lan eta konpromiso bat. Baina azkenean horren atzian da gutxieneko duintasun bat. Danok pertsona gerona inean, duintasun minimo bat danontzako. Hori zi. Erki, hau boskatu ingo dugu, baina nik boskatu horretik joneke konpromisuak ez letutxu, baina aurretikan hor agertzen diazen premisak ere abiapuntuak ez. Politxak iruditxuzat eta horrek aipatzia beste gabe. Pluraltasuna, elkartasuna eta behar izana, ez da? Eta pluraltasuna, elkartasuna eta behar izana nahi deu kanpotik datorkiunarentzat, baina azken baten hori da geuk ere gure gizartean geure buruai eskatzen dioguna, ez da? Hau da, pluraltasuna, ezberdin pentsatzen dugunon arteko harreman egoki bat, eta zea? Elkartasuna, elkartasuna emateko espagozetako gozez, herri baten, pertsonak danok ondo hartuta, eta behar izana dakanai, kanpoko izan edo etxeko izan, horri laguntzia bezalako gauza derrigorrek ez dakau udal mailan, ez da? Horren premisak ere, tituluak esaten den bezala, jaso nahiko genukena eskaintzea. Beraz, jaso nahiko genukena eskaintzea migraziorako Euskal Itun Sozialak indako adierazpenan atxekimenduaren aldeko bozkak, eta gure hau batez, Joseba. Eta azaro bukaeran ohikoa dugunez, abenduaren 3an Euskararen egun ere badatu horrelata, dakau Euskara Lanabez aro berrirantz, 2021ko Euskararen nazioarteko egunerako adierazpena, akobak Eusko Jaurlaritzako zea bada, erakunde bat Euskararen normalkuntzan diarduena, eta arekindako proposamonetikan, bai EAJak, bai EH Bilduk, bisoke aurkeztu dugu akobak indako proposamena, beraz, Jose Angeli zeuek sartu zen duen, da, bueno, irakurri, en fin, laburtu. Bai. Ez den laburtuta. Euskaran Lanabez, aro berrirantz. Erabilera eremu berri eta ez formaletan ere euskarak arnaz berri. Tentuz, baina ateratzen ari gara, azkenean beltzenetik argira. Berreskuratzen hasi gara gutariko bakoitzaren eta elkarrekin osatzen dugun herriaren eta gizartearen bizitza erakargarri ez ezik jasangarri ere egiten duena. Zuzeneko harremanak, elkartzeko ohiturak, aukerak eta guneak. Osatzen gaituzten besteengana biltzeko joera. Eta horrekin batera, ezinbestekoa dugun jarduera ekonomikoaren ari eta sareak berriz ere indartzen ari gara. Pandemiaren aurretiko tokira eta inola ere albalitz, hobera iristeko itxaropenez. Eta erabaki sendo bat dugu gidari. Ez dadila funtsezkorik ezer atzean geratu. Ez da euskara ere, inola ere ez. Gurekin batera egin dio euskarak pandemiari aurre eta gurekin irten behar du garaile. Izan ere, aro berrian gure eta gure gizartearen zaurgarritasunaren jakitun egin gaituen egoera larriaren ondoren,
harreman eta komunikazio molde, ohitura eta bide berriak sortzen ari dira, eta are berriagoak eta harrigarriagoak sortuko dira aurrerantzean. Pandemiak agerian utzi du jakin bagenekiena. Zenbateraino diren ezinbestekoak komunikazio ildo eta sareak. Zenbaterainoko balioa erantzten dion komunikazioak gure zein nahi jarduerari. Orain, jakiteaz gain, sentitu ere egiten dugu errealitate hori. Sakon-sakoneraino barrenatu dugu komunikazioaren, harremanaren funtsezkoena. Hori da, aro berriaren ezaugarri nagusitako bat. Eta hori bera du euskarak erronka. Komunikazio eta jarduera eremu berrietan ere, naturaltasun osoz dagokion toki hartzea, eraginkorki, tinko. Euskara, Euskal Hiztunon komunitatearen jarrera proaktiboari esker, IKTek hizkuntza gutxituen edapena eta indartzeko ekarri duten erronka handiari aurre egiten ari zaio, komunikazio eta informazioaren teknologien sareetan. Badu tokirik, baligarria da, eta zinez zaila du hizkuntza ozeano erraldoian horrelakorik lortzea. Eredugarria da arlor horretan ere Euskal Hiztun komunitateak egin duen eta egiten ari den lana, besteak beste erabilerarekin zuzenean loturiko presentzia delako euskarari benetako balio erantzia dakarkiona. Eta argi geratzen ari da erakunde publikook eskaini behar dugun ezinbesteko babes eta lidergotik ekimen eta lankidetza publiko-pribatuaren eskutik lan egiten badugu erronkaren neurriak ez gaituela beldurtu behar. Gai garela argiro erakusten ari garelako, adibidez, hezkuntzaren munduan, hedabideenean, osasungintzarenean, eremu sozioekonomikoan, administrazioarenean, eta beste hainbat eta hainbatetan urrats ausartak eman behar direla eta ematen ari garela Euskal Hiztunen eskubideen gauzapen errealean. Eta horietan guztietan aurrera egin beharra dago, jakina aurrera pauso sendoak emanez, jarraikortasunez, etengabeko berrikuntzaren bidetik eta guztion konpromisotik. Baina pandemiaren osteko aro berriaren hasiera honek beste ikuspegi bat eranztea eskatzen digu. Hizkuntzaren erabilera formalekin batera, eremu ez formalekoa landu beharra dago, behar besteko lehentasunez. Euskal Hiztunak naturaltasun osoz gauzatu behar du euskaraz bizitzeko aukera, eguneroko harremanetan eremu formaletik lan mundu, aisialdi, kultur edo kirol eremuetara igarotzean. Hori bera baita hain zuzen ere euskaraz bizitzearen esaneietako bat. Ezin diogulako euskarari ukatu gorputz eta espirituaren atseden eta gozamenari lotzen zaizkion eremu horiek. Eta hor aurrera egiteko, hiztunen konpromiso ez ezik ezinbesteko izango da instituziook egin behar dugun ahalegina. Bitartekoa jarriz eta eredugarritasuna erakutsiz. Euskararen bizi indarra dugu jokoan, eremu formalez gainera, eremu ez formal horiek euskararentzat irabaztearen erronkan. Izan ere, alor horretan, euskararen erabilerak jauzi bat egiteak errotik eta norabide zeharo positiboan aldatuko luke hiztun asko eta askorengan oso bereziki gazteengan euskararekiko bizipena. Aisialdi eta kirolaren eremuek badituzte bestalde berezko ezaugarri baliotsuak hizkuntza erabiltzeko ohituren aldaketari dagokienez. Eta askotariko antolakuntzarako joera dute, klubak, federazioak, elkarteak, taldeak. Nekez bilatuko genuke esparru egokiagorik gazteengan iristeko euskararen erabilera e-formalari bere biziko bulkada emateko partaide gazte zein ezain gaztengan euskararantz urrats eraginkorra egiteko gogo aktibatuz. Horra beraz eginkizuna. Aukera paregabea dugu normaltasun berri baterako bidearen hastapen honetan berreskuratzen ari garen eta asmatuko dugun harreman eta erabilera eremu berrietarako euskara bide lagunez ezik lanabez eraginkor bilakatzeko. Guztion esku dago. Euskara prest dugu,
gure gizartea gogotsu, gure herria erabaki hartuta. Abia gaitezen beraz. Elegante. Eman da parlamentoko zea zala. Ze elegante dana, Gero ja problematika beste gauza bada. Hitzak elegantia dianak. Errazak ere bai. Adierazpen hori da. Jose Angel Izaskun, Inigo, zehozen digezu erangeatu. Bestela. Boskatu ingo dugu orduan. Eta Euskara Lanabes aro berrirantz adierazpenaren aldeko bozkak. Hau batez, onartuta. 10. sartzen bagea, Azaroako 5, nazioarteko emakumeenganako indarkeriaren aurkako egunaren adierazpena, EAJ alderdiak aurkeztua. Elena, gaur Bai, hau ez da ilusia, eta bueno, bai, oso irakurriko dugu baita ere. Emakumeen aurkako indarkeria larderiarako tresna indartsua da. Emakumeei zuzendua, indarrian dauden genero arauak desafiatu eta eralda ez ditzaten. Mehatxurako tresna hori zuzenean emakumeengan erabiltzen da, baina baita haien gertuko pertsona maitatuenengan ere. Min handiagoa sortzeko modu gisa. Kalkuluen arabera, bikotekideen edo bikotekide hoien eskutik, indarkeria jasaten duten Euskal Autonomia Erkidegoko 10 emakumetik 6 seme-alaba adingabeak dituzte, eta horiek ere biktima bihurtzen dira. Indarkeria bikarioa esaten zaio emakumeari hirugarren pertsonak baliatuz kalte psikologiko handiena eta larriena eragiteko egiten zaion biolentzia motari. Zeinak ankerkeria maila gorena lortzen duen haien erailkitarekin, seme-alabak, ama, aita, egungo bikotekoidea eta abar. Istanbulgo hitzarmenean ezarritakoa aplikatuz, kaso horiek ere genero indarkeriaren parte gisa ulertzen dira. Seme-alabei egindako kalteak erasotzaileek emakumei tratu txarrak transmititzeko tresna bihurtzen diren heinean. Azken lege aldaketek dagoeneko jasotzen dute figura hori, biktima adingabeak babesteko neurriak sortzeari eta edatzeari dagokionez. Hala ere, oraindik ere beharrezkoa da genero indarkeria ukatzen duten kasu horietan, seme-alaben arriskua gutxiesten duten eta indarkeria horri aurre egiteko tresna juridikoak zalantzan jartzen dituztenen diskurtzuen eta jarreren aurka ohartaraztea. Jarrera horiek adingabeen eta emakumeen biktimizazioan eragiten dute. Haien salaketak susmopean jartzen dituzte, amak zigortzen dituzte, haien testigantza gutxiesten dute eta aitaren guraso ahalaren eskubidea babesten dute. Emakumeen eta adingabeen segurtasunaren eta indarberritzearen gainetik. Emakumeen aurkako indarkeria beren seme-alaben bide sistematikoki egikaritzeko modu horren aurrean, bai eta emakumeak kontrolatzeko, ertsatzeko eta kaltzetzeko modu guztien aurrean ere, euskal erakundeok indarkeria horri aurre egiteko erantzukizuna dugu. Kontuan hartuta ez direla gertakari isolatuak, egiturazko desberdintasun egoera bati erantzuten diotela, eta egoera horri ikuspegi feministatik heldu behar zaiola. Horregatik, Mutrikuko udalak honako konpromiso hauek hartu nahi ditu. Bat, indarkeria bikarioaren errealitate hori agerian jartzen eta behar bezala hartatzen laguntzea. Besteak beste, Istanbulgo hitzarmena jasotzen dituen indarkeria bideen biktima adingabeak koordinazio protokoloetan eta indarkeria matxistaren biktima hartatzeko protokoloetan txertatzea eta protokolook eguneratzea. Bigarrena, indarkeria matxistaren biktima diren
adingabeak hautematen eta esku hartze goiztiarra egiten laguntzea, udal zerbitzuen bidez, beste eragile batzuekin lankidetzan, hezkuntza, osasun eta polizia agenteak eta abar. Eta emakumeek beren ardurapean dituzten adingabeekin eta kaltetutako beste pertsona batzuekin behar dituzten beharrei eta baldintzei erantzutea. 3. Indarkeria matxistaren biktima diren adingabeak babesteko eta esku hartzeko prozesuak hobetzea, beren eskumenen esparruan, ikuspegi feminista duen sektore arteko abordatze integral eta holistikotik. 4. Neurri guztien erdigunean jartzea biktimen eskubideak eta haien alduntzea, eta laguntza integrala ematen laguntzea, prozedura judizialarekin duten implikazio edo lankidetza maila edozein dela ere. 5. Toki administrazio langileak berdintasunari buruzko prestakuntza jaso dezaten bultzatzea, bereziki emakumeen aurkako indarkeria matxistaren aurrean erantzuten diharduten langileei, genero ikuspegia eta giza eskubideen ikuspegia aintzat hartuz. Eta 6. Lanean jarraitzea berdintasunaren aldeko eta emakumeenganako indarkerian aurkako eta ondorioz haien seme-alaben aurkako herri itun bat lortzeko herritar guztien jarrera aktiboa behar dugulako indarkeria matxistari gabeko gizarte bat lortzeko. Era berean, herritarrei dei egiten diegu, azaroaren 27ean egin dezaten emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko egunako dela eta, deitutako mobilizazioekin. Horien du. Erkilena, eskerrik asko. Oigan, letzeko neki hartziarren. Honen inguruan, Elena, Ainiz eta Inigo, zoz esan ogaineratu nahi badezue. Bueno, gero bestia irakurriko deun hortan ere beste 1000 gauza gartuko dira. Azkenean, eta ikusitza errexan ze gertatu da, ezta? 1000 hitz egongo dira jarriko ditugu, irakurriko ditugu, baina benetan sistemia espadeu aldatzen, gaitzado hemen, eta hemen oso importantia bantxe Helenak irakurri doana bukaeria, herritar guztien jarrera aktiboa bihar da. Ez bestela jaidakau, eta sistemia goitxibera aldauen bihar da. Beste gunean, Bea Ilardia abokatuan itzaldi xaukidan duen, Bea ontan aritzen da, eta esaten zoan, indarkeria matxista jasan deuen emakume askokin lanetzen doala, bere lanbidea hori da, eta salaketa, ez da, ostra, salauen bihar da, eta salatuen bihar da, eta salatuen bihar da, salatuen bihar da, baina gero ze egoeratan gelditzen dira emakume horrek. Eta Beak esaten zoan, salatuta gero, eta akompainamenduen da gero, emakume horrek esaten zeuen, beti, bi hitz aipatzen zituen bereziki, panikua eta bakardadia. Eta ez, ostras, pasaudon danakin, gainera salatu deu, eta jarraitzen deu panikuakin eta kriston bakardadia sentitzeu. Horrez gabitzondo, zeo zerre faiatzen dugu. Eta orduan, horixe, herritar guztien jarrera aktibua benetan bihar dela. Eta herriko kasuai beira ere, gizon batek emakume bat jipoitu deu, herritxik aldein doana emakumea izan da, gizonezko herrixan daka hau. Eskoltia zein jarri dizue, emakumeai? Eskoltia, emakumea etzeko jarri bihar, igual baitxa. Baina erazotzaileai ere bai, ez dakinik, gauza asko gauza hemen aldatzeko. Horixe. Gure partetikan, gure errespetua aurkeztu dien bi museoei. Beraien museoa beraiek aurkezten dira, azaltzen dira beraien maminean, hainbat gauza, hainizek epatu dituen bezala. AJ aurkeztu duena sakontzen du indarkeri bikarioen gaixa, baitxa ere. Eta bai, azkenien da kompromiso beharra. Hainizek erabiltzen duen hitza, urtero egun hau ospatzen, eta ospatu da modu bat esateko, ez?
Oraindik ez gozondo, gizarbete bezala, ez gozondo, hau oraindikan onartzen badugu. Orduan, hori, bi mozioak oso baliogarria dira. Beraz, azaroaren 25, azaroak 25, nazioarteko emakumearen ganako indarkeriaren aurkako egunaren adierazpenaren aldeko bozkak, hau batez, onartuta. Eta 11. Izenburu behakin aurkezten da, baina testuak ezberdinak dira eta izaskunek irakurriko digu, izenburu izango litzaka azaroak 25, nazioarteko emakumeen ganako indarkeriaren aurkako egunaren adierazpena. Izaskun? 2003tik aurrera, emakumeon ganako indarkeriari buruzko datuak jasotzen hasi ginenetik, 101 emakume eta 11 haur erailak izan dira Euskal Herrian. Zenbaki ikaragarri horren atzean, izenak eta izanak daude, erauzitako bizi proiektuak. Bereziki gogoan izan nahi ditugu 2001an erailituzten Erika Tabares, Kontxi González, Aintzane Pujana, Maria Pilar Berrio Jimenez eta Miarritzeko 75 urteko bizilaguna. Izebergaren puntan diren erailketa hauetaz gain, ohikoak bilakatu dira gizonezkoek taldean egiten dituzten bortxaketen salaketa publikoak ere. Eraso bakoitzaren aurrean, mugimendu feminista saretu bat atera da kalera salatzera. Eta horien lana ere, azpimarratu behar dugu. Urte luzetako lana izan da indarkeriari maskara kentzea. Ez da lauzororen kontua. Sistema patriarkalaren ondorio baizik. Indarkeria matxistei buruz egindako makroinkestak datu larria maigaineratu du. Bi emakumetik batek indarkeria matxista pairatu du bere bizitzan zehar. Azaroaren 25ean, emakumeen kontrako indarkeria mota guztien aurka gaudela adierazteko eguna da. Eta indarkeria sorrarazten duten eragile guztien aurka ere gaudela esatekoa. Bizitza aske, seguru eta burujabeak eraikitzearen alde gaudelako. Indarkeria matxistaren alderdi guztiak identifikatzen jarraitzeko eguna da. Jendartean normalizatuta dauden sotilenetatik hasita. Hala nola, ukitzeak, ahozko lizunkeriak, publizistek eta masmediek emakumeen gorputzari ematen dieten erabilerak, mezu eta adierazpen sexistak, janskerak, jendarte sareen erabilera edo lagun artea kontrolatzea, eremu publikoak, eskolako patioa, jolastegia, parkeak eta abar, askatasunez okupatzeko zailtasunak, edota emakume eta gizonezkoen arteko berdintasuna zuzenean erasotzen dituzten administrazio erabakiak. Bigarren estadio batean daude sexu erasoak eta eraso fisikoak eta esparrurik bortitzenean erailketak. Gutariko bakoitzari guztioi dagokigu egoera hori aldatzea. Eguneroko zereginetatik hasita, gure inguru hurbilenean jardunez. Eta gure kasuan, Mutrikuko udaletik horretarako beharrezkoak diren baliabide tekniko, ekonomiko eta politikoak aktibatzeko konpromiso hartu behar dugu. Berdintasun unitateak sustatuz eta haiei laguntza eskainiz. Berdintasun teknikarien egonkortasuna edo kontratazioa bultzatuz, edota emakumeen parte hartzeko guneak sustatuz. Hala nola, emakumeen etxeak eta txokoak, alduntze eskolak, jai parekideak eta abar. Indarkeria matxista gertakarien aurrean, premiazkoa da funtzionamendu protokoloak erabiltzen dituzten mekanismo guztiak egokiak izatea. Beti ere indarkeria mota hau pairatzen duten emakumeen alduntzea helburu izan da. Horretarako, instituzio publikoez gain, gai horretan adituak diren personen da mugimendu feministen parte hartzea beharrezkoa da ezarritako protokolekin lagun dezaten. Eta azken batean, berdintasunezko etorkizun baterantz abia gaitezen. Aipatu nahi dugu azken aldian, sare sozialetan despazio publikoetan kide feminista askoren kontrako jazarpen handia. Ikusten ari garela, ez da kasualitatea. Espazio publikoa hartu eta diskurso eraldatzaileak mai gaineratzen dituzten emakume feminista hauek jazartzea, antolatutako gorroto da indarkeria matxista kanpaina baten ondorioa da. Eremu digitalean gertatu diren jazarpen kasu hauek gutxitzera jo izan dugu.
baina duten garrantzi eta emakume hauen jarduna eteteko duen asmoa salatzeko garaia da. Horregatik, lerro hauek erabili nahi ditugu, espazio horitan dauden kidei haien lana eskertu eta alboan gaituztela esateko. Horregatik, guztiagatik, Mutrikuko udalak, bat, larrialdietako alerta mekanismoak indartuko ditu, larrialdietan erantzuna bizkortzeko eta bermatzeko. Bi, Foru Aldundiari eta emakunderi eskatzen dio, emakumeen da gizonen arteko berdintasunaren alorreko aurrekontu partidak handitzeko. Berdintasun zuzendaritzak eta epaitegi espezialitatuak modu iraunkorrean sendotzeko eta indarrean dagoen legeria berraztertzeko konpromisoa hartzeko. Hedabidei, enpresei, hezkuntza zentroei da abar zuzendutako indarkeria matxisten prebentzio eta salaketa kanpainak abiatuko ditu. Lau, ziberrindarkeria eta ziberjazarpena prebenitzeko eta erantzuteko estrategiak landuko ditu. Bost, mugimendu feministarekin da jai batzordearekin batera, jai giroan eman litezkeen erasoei erantzuteko eta hauek prebenitzeko protokoloa berritzeko konpromiso hartzen du. 6. Herritarrentzako eta bereziki emakumeentzako dauden baliabideen gaineko informazioa eskura jarriko du. 7. Indarkeria matxistarekin zerikusia duten baliabide, zerbitzu eta prozedura guztiak, administratibak naiz judizialak, publikoak, doakoak eta ez diskriminatzaileak direla bermatuko du. 8. Mutrikuko neskei, gazteei eta emakume helduei zuzendutako ahalduntzei jarduerak abian jarriko ditu. Hainbat gai jorratu ahal izateko, besteak beste, bikote harremanak, harreman sexuafektiboak, amodio romantikoa, sexualitate librea eta abar. 9. Mutrikuko mutil gizonei zuzendutako lanketa berezituak abiatzeko konpromiso hartzen du. Afektibitatea, harreman ereduak, maskulinitate ereduak, rol sexista gainditzeko estrategiak eta parekidetasuna lantzeko besteren artean. Eta horretarako programa zehatzak aktibatzeko konpromisoa ere hartzen du. 10. Indarkeria matxista jasan duten emakumeen erreparazio eskubidean alde guztiak, hau da, egia, kalte ordaina, akonpainamendu soziala eta ez errepikatzeko bermea lantzeko programa iraunkorrak eta osasun egoerari egokitutakoak martxan jarriko ditu. Besteak beste, protokoloak, memoria historikoa, omenaldiak, jardunaldiak, tailerrak, ikerketak, zineforunak, bisibilizazio ekimenak eta bar jasoz. 11. Mutrikuko udaletik borroka feministarekin hartu dugun konpromisoa berretsi nahi dugu. Eta indarkeriari gabeko gizarte demokratiko bat, Mutrikuko udaletik borroka feministarekin hartu dugun konpromisoa berretsi nahi dugu. Indarkeriari gabeko gizarte demokratiko bat eraikitzeko bide eta tresna nagusia delako. Listo. Segeretzen dut dei parte hartzeko gaurko ekintzetan, baina ia danok hartu deunez parte, hori listo. Eskerrik asko, zeuri ere. Hau da, Letziarra. Bueno, irakurretxekoen inguruan, batek maixan, sozializteko... Ze dramatiko, nik aste honetan justo, egon da epaiketa bat, Bilbon, gogoratuko zete bandelitu bat urte, Bilbon txendegaldar batek beran emazti hiltzoala, bi alaben aurrian, eta gero, ies egin da mutrikun eskutatu zena, eta handikan ordu batzuta errapatu, eta justo aurroko astean hasi izan, eta atzo uste dukatu zela, eta atzo bertan ikusten azkeneko aldiz gizona zeintzan, ordu arte zonan ikusita. Barkamen eskatzen bi alabai, eta emaztien familixai. Baina aurretik, emaztia zanan lagunak eta gero, bere inguruko jendiak, komentatzen zegoen, infernua bihurtu ziola bizitza emakume horri. Baina ez egun baten, ez bi, urtietan infernua bihurtu ziola. Eta oain hilda gero epaiketa baten zoz, barkamen eskatzezu, ondo barkamen eskatzi. Baina ze animo ze indar moralekin eskatzen dizu barkamena bizitza infernu bihurtu duzun persona bati eta azkenean bizitza lapurtu duzun persona bati. Eta hain inguruko, egiz izan, eta ez taldatzen. Urtia pasatzen dira, ez taldatzen. Eta beti zenbakixak ondikoaz, beste marra bat, eta beste marra bat, eta beste marra bat. Aldatzen joango alda. Nik telebizten ikusen atzo zen, gizon, ennauken nahi zure leku honean.
benetan, inoken izo hilekuanea. Ez dutxuko izaia nahiko egin dugu izketan gure ikuspuntuetik ez dakago eser funtsezko gehitzeko eta konpartitzen dugula egin dako osnarketa. Erki. Beraz, azaroako 25 nazioarteko emakumeen ganako indarkeriaren aurkako egunaren adierazpena EH Bilduk lehen izen berazakan da. Bilduk aurkeztutako adierazpenaren aldeko bozkak, hau ere hau batez, onartuta gertzen da, eta 12. puntua jongoea, beste adierazpen badakau, interes publiko goreneko proiektuen erregulazio berriari buruzko adierazpena, EH Bilduk aurkeztua, Rubenek emango digu horren berri. Gaur egun, ingurumen administrazioaren lege proiektua izapidetzen ari da Eusko Legebiltzarrean. Eta zuzenketak aurkeztu ondoren, Legebiltzarreko prozeduraren fase aurreratuan dago, epe laburrean onartu dadin. Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako lege proiektuari aurkeztutako zuzenketari baten, xede Euskal Autonomi Erkidegoko lurralde antolamenduari buruzko maiatzaren 31ko 4/1990 lege aldatu eta figura berri bat arautzea da. Hau da, PIBS edo interes publiko goreneko proiektuen figura sortzea. Aldaketa horren bidez, Eusko Jaurlaritzari almena ematen zaio ustezko ingurumen hobekuntza izan dezakeen edozein azpiegitura interes publikoko goreneko proiektu izendatzeko. Baldin eta sustapen publiko badago. Hala nola, energia berriztagarriak sortzeko proiektuak, zabortegiak, araztegiak, erausketa proiektuak eta bar. Gainera, esai aterik izten beste proiektu mota batzuei. Hala nola, ekipamendu handiei edo bestelakoei, baldin eta ingurumen aldetik nolabaiteko justifikazioa badute. Eremu degradatu baten planteatutako ia edozein proiektu esaterako aintzinako ondakindegi baten golzelei bat. IPGP izendapen horrek lurralde antolamenduko eta hirigintza plangintzako tresna guztiak azpiegitura berri egokitu beharra ekarriko du. Hau da, IPGPak herritarren parte hartzearekin eginiko udalaren hiri antolamenduko plan orokorrei inposatu egingo zaizkie. Balizko interes orokorrerako proiektu horiek toki eremuko administrazio publikoen irizpidearen aurkako izan arren. Zentzu horretan, IPGPak APOa baliagabetu egingo du. Are gehiago, lurralde antolamenduaren legearen aldaketa honek toki erakundeen prebentzio kontrolerako ahala ere baliogabetzen du. IPGP figura beraz, lurralde eta hirigintza plangintzaren inguruan ezarritako adostasunaren aurkako eraso bat da. Toki eremuko autonomia eta demokrazia nabarmen urratzea udalari ez baitzaio aukerarik ematen bere lurraldean barruan desegokitzat jotzen dituen erabilerak mugatzeko. Kezka handiz ikusten dugu ingurumen administrazioaren lege laster baldintza horietan onartu ahal izatea. Hori dela eta Mutrikuko Euskal Herria Bildu udaltaldeak honako mozioa aurkeztu du osoko bilkuran eztabaidatu eta onartzeko. Mutrikuko udalaren osoko bilkurak adierazten du lurralde antolamenduari buruzko legeak interes publiko goreneko proiektuen figura jasotzearen aurka dagoela. Eta baita ere, gure udalen toki autonomiarentzat kaltegarria den eta gure toki demokrazia urratzen duen beste edozein tresnaren aurka dagoela. 2. Mutrikuko udaleko osoko bilkurak Eudel Euskadiko udalen elkarteari eskatzen dio udal interesa defendatzeko jende aurrean adierazi dezala aurka dagoela eta dagozkion kudeaketa guztiak egin ditzala lurralde antolamenduari buruzko lege aurreko puntua deskribatutako moduan alda ez dadin. Eta 3. Mutrikuko udalaren osoko bilkurak mozio honen edukia Eusko Legebiltzarrera eta Euskal Udalen elkartera bidaltzeko erabaki du.
hainbat eta hainbat gora bera interes generalekuak dirala. Interes generalekuak dianean danoi interesentzakuna diala. Baina, gure ikuspegitxikan onak baldin badia, inok ez dugu ise inoiz peigai jartzen gure etxe onduan, gure udaleko eremuan jartzeko, baina gure gustokuak, hain gustokuak espadia, beti pega jartze ditugu. Baina interes orokorra nik uste danon gainetik egon bialitzaken gauza bada. Ni gogoratzen ez da, aurreko hilean zan, komentatu noan, zela telebistan ikusi noan, ebek eta ez da, Iberdrolakin batea, ez da egin bat errotan eiztxula jarri Arabako ez da bi parketan. Eta albistori bukatuta ondoren, beste albiste gisa zan, mobilizazioak ari ziala egiten Gasteiz inguruan, mendixak herritxarrenak ziala eta errotak ez ipintzeko. Torduan esaten dizu, energia berriztagarrien alde bagain bagea, danokin beharko galegina. Danokin beharko dugu, batzuk arabanengo dugu, gero gurrengo guk igualin beharko beste zozerkin. Ezin deguna da, niri esat gustatzen, eta ez tipiniko hor. Beste hori interesatzen zart, hori ingo diot, leku ingo diot, eta bar. Orduan, nik uste interes orokorra, danon interesara, eta batez ere, eta noizketan igual zeta ipatu, baina noizketan batez ere ingurumeneko kontuetaz. Gaur egun, sensibilidea handixa dakau, bai energisa aldetik eta bai ingurumen aldetikan, baina aldi berian, askotan, eragozpenak jartze ditugu. Eragozpenak dira gauza batzuk aurrera eraman izateko. Orduan, danok espeitxuk bizkat gaur aldetikan jartzen, errastasunak ematen hortan, esate itxunak, ez ditugu benetan sinisten. Ze, klaro, panelak ezin belin behitxugu guen, ez dakizen bat, hektareatan, hori naturaren kontrakoa dalako, ez dakizen dalako, noa guaz, nola antolatu behitxugu gure energia berriztagarrien kontuak adibidez, edo beste milata kontutakoak. Zan nahi, interes orokorra, beti ez dut esango dana, uneko unien igual onartu beharko da niekan. Eta itzen beharko deu, eta gauza batzuk izpeitxu hain ondo ikusten ere, igual batzutan protestatu beharko deu, ez dut esango. Baina danai ez ezin da esan. Interes orokorra, nik uste, danontza da launa. Gure partetik, guk onartzen dugu, Jose Angelek aipatu duena, gure etxe ondoan, esako gustatzen behar badak gauzak impactu ukidezaketen edo segoki iruditzen zaigun zerbait kokatzea. Dudai gabe, guk guretzako ez daiguna nahi, besteentzako ere ez dugu nahi. Eta, dudai gabe hor, konpartitu beharra dakau, helburu finko batzuki. Hala ere guri hemen interes handiko, interes publiko goreneko argumentu hau iruditzen zaigu pizkate zalantza handixak sortzen dizkigu. Hau da, nork erabaikitzen dugu eta zer den, edo zer helburu daukan teorikoki interes goreneko jarduera bat. Orduan, ikuspuntu hauetikan eta kontuan izan da, behintzat ingurumen aldetiko daukagun sentikortasuna, beti defendatuko dugu ingurumen legedirik zehatzena eta alden eta zorrotzena. Azkenean, tamalez, ingurumenen gehienetan legediak dia tresnarik baliogarrianak gauz batzuk aurrera eramateko eta beste gauz batzuk nolabait mugatu, kudeatu edo eteteko. Beraz, interes gorenean izenean toki administrazioa, toki eremeuko administrazioa gainditzea ez dugu bidezkoa ikusten. Baina hau, hala ere esan nahiko nuke, hau bi norabidetako aipamena dela, hau da, goitikan toki eremeuko administrazioa interes goreneko helburu batzukin batera ez badugu ikusten, bidezkoa denik, alderantziz ere, hau da, toki eremeko edozein administrazioak erabiltzen doanean bere eskumenak ingurumen legedi edo hainbat legedi
zanpatzeko, berdina esango dugu. Goreneko legedia aproposa zorrotzago eta eraginkorrago baldin bada, hori defendatuko dugu. Beraz, mozio honi dagokionean, guk babestengo den mozio hau, zalantza handixak sortzen digu, hori, interes goreneko argumentazioa, eta konpartitzen dugula, azkenean toki eremoko administrazioan esan bat, eta hitz bat eduki behar duela. Beti ere, onartuaz, gauz batzuk, denon artean konpartitu nahi dugula, lehen esan den bezala, Jose Angelek aipatu duen bezala, guretzako ez dugu nahi gure bizilagunantzako. Ruben, ez dizoz gaineratu, beraz, bozkatu ingo dugu, beraz, mozioa, interes publiko goreneko proiektuen erregulazio berriari buruzko adierazpenaren aldeko bozkak, aurkakoak, eta abstentziorik ez. Beraz, aldeko 8 bozkarekin onartuta egatzen da adierazpena. 13. puntura pasauta, herrian gertatutako eraso matxistaren aurkako adierazpena, hainizek emango dugu berri. Bai, puntzan hastian, astelenian, kordauko zeate ondo, hemen gozen, atzaleko bostetan euki gendun gure emakumien jabekuntza eskolian aurkezpena, eta ondoren atzaleko 6etan gendukan feminismo batzordia. Eta, bixen bitxartian, batzordeko kide batzuk kafe bat hartzea juntzian, eta 6etan hasi gendun geure batzordia, eta geure gai ordenakin, eta hau eta bestia, eta azkenean, erregu galderatan, batzordeko kide honek azaltzen digute zela oantxe momentuan, behian zuzela kafe bat hartzen, zela enteratu dian herrixan gertatutakoakin. Dano gelitxu ginean pixat, krizon gorputz eskazakin erten gendun batzorde hortatik, eta esaten gendun, honen aurrian, feminismoko batzordiak ere zeo zain behar dugu. Eta, urrengo gunean, elkartu ginean emagunean, mugimendu feministakin, eta familixako, erasotuen familixako pertsona batekin, eta baimena gendukan, erasotuen, neska honen baimena gendukan, erasua publiko etxeko, eta fiskal libra lagatzen zigun, gehu nahi gendun dana etxeko. Esan nahi detena da, lehenengo gauzia dela bere baimena, gauzak aurrera eramateko, eta beak baimenik espaldin badeu ematen, espaldin baditzu gauzak ondo ikusten, ez deula ingo, baina beak eman zigun ja baimena, gehu nahi gendun etxeko, jarri ginean beakin harremanetan, nik azaldu nion pixkat batzordetikan ze asmo gendukan, udaletikan ze asmo gendukan, eta gero mugimendu feministak ere bere aldetikan ze asmo gendukan. Eta gelitxu ginean, mugimendu feministak emak antolatuko zoala, pixkat bere adierazpena eta ingo zoala, eta feminismoko batzordetikan adierazpen hau egin gendun, edabideta bixaltzeko, eta gero gaur udalbatza onta ekartzeko. Eta, irakurriko izuet, ja, seguruen ez, edabidetan ere irakurri dezue, eta, irakurriko izuet. Mutrikuko emakumeen udal feminismo batzordearen hildoari jarraituz, Mutrikuko udalak gaitzezpenik irmoena adierazi nahi du joan den asteburuan Mutrikun gertatutako eraso matxistaren aurrean. Eta babes eta elkartasun oso adierazi nahi die, erasoa jasen duen emakumeari eta bere ingurukoei. Argi eta garbi adierazi nahi dugu, ez dugula emakumeen aurkako indarkeriarik onartzen. Emakumeak kontrolpean eta mendean izan nahi dituzten jarrera eta ideia matxista oro arbuiatzen ditugu. Asteburuan gertaturiko erasoa ez da kaso isolatua, sistema baten ondorioa da. Indarkeria matxista estrukturala da. Oinarrian emakumeen eta gizonen arteko berdintasun eza eta diskriminazioa daude, eta sistema heteropatriarkalak sostengatzen du indarkeria hori. Horren aurrean, gizarte feminista eta justu bat aldarrikatzen dugu. Herritar guztiei indarkeria matxistaren aurrean zero tolerantzia izan dezatela eskatzen diegu.
Indarkeria matxistarekin amaitzea jendarte osoaren ardura eta erantzukizuna da. Eta, azkenengo 2 paragrafoa pasaudia, baina, irakurriko ditut baitza. Horren bestez, Mutrikuko emakumeen udal feminismo batzordeak eta Mutrikuko udalak bat egiten dute emarekin, herriko talde feministarekin, azaroan 18an arratsaldeko 7etan Goiko plazatik abiatuko den manifestazio zaratatzuan. Era berean, dei egiten die mutrikuar guztiei ekitaldi horretan parte hartzera, indarkeria matxistaren aurka agertzera eta erasoa jasan duen emakumeari bakarrik ez dagoela adieraztera. Eta, egisa zan, jende desente batu ginean, desente baino, jende pilua batu ginean. Eta erantzuna oso ona izan zen. Lehen esan duen bezala ez, herrixa aktibatu behar dela, eta berdan on artean lortzen duen. Erki, adierazpen entzun deu, batek, baixan, zoz nahi badeu adieazi, bestela bozkatu ingo deu. Herrian gertatuteko eraso matxistaren aurkako adierazpenaren aldeko bozkak, hau batez onartuta egatzen da. Eta udal bat zamaitzeko, erregu galdereta pasatuko ea, maiko batek, zozen nahiko baleu izan, basti gabe, 14 puntu eta gero, 2 ordu bete gabe, eta 20 minutu kanpuan egon da gero, nik uste esaten digutenian luzatzen gala errekorrak etxen ditugula, nik uste ondo jundala. Besti gabe, abenduko udal batzarte.